Euskal Hezkuntza Sistemaz ari garenean, zertaz ari gara? Nik uste dut Euskal Sistemak aipatu beharko genituzkela, ez? Euskal Hezkuntza Sistemak maleruzki gaur egun gure herria hiru lurralde administratibotan zatitua baitago. Eta uste dut horren gibelean hori dela, ez? Azken finean hiru egituratze horiek egiten dutena da, ba, azken finean kasik bizkar emaiten dugula elgarri. Eta ohartu behar dugula, ez ezagutza handia dugula gaur egun sistemak batak eta besteak nola funtzionatzen duen, ez? Nola finantzatzen den, ze kurrikuluma duen, gaur egun ohartu behar gara adibidez lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza ez direla adin berean hasten ipar eta hego Euskal Herrian, eta uste dut hori gaur hezkuntza sistema ezberdinak bizi ditugula eta geroz eta urrunago badirudi geroz eta urrunago dela batzu bestenganik. Urrunago eta ados zuk aipatzen duzunarekin pluralean jokatu beharreko hitz balitzateke, ez? Hezkuntza sistemak azken finean gaur-gaurkoz behintzat bi hezkuntza sistema, bai, bat Espainiar estatukoa, bertzea Frantziar estatukoa, hiru administraziotan edo banatuta, beren kompetentziekin, bueno, hegoaldearen kasuan bai behintzat, eta zuk aipatzen duzuna, organigramak, antolaketa, finantziazioa, egiturak eta kontratazioak, bueno, erabat desberdina dituztenak batean eta bertzean, beraz, Euskal Hezkuntza Sistema, hola, singularrean jokatuta, ba, gaur-gaurkoz desideratun bat edo, ez? Ez? Lorgarria dena biztan da, eta segurazki, bueno, hezkuntza komunitate horretan, ba, jende askoren desira bat dena, ez? Gaur-gaurkoz.